Egunon denei eta ongi etorri. Iritsi zaigu berriz ere, ziburuko liburu eta disko azoka idekitzeko eguna. Hirugarrena aldiuntan, ze atsegina. Txalotu nahi dugu, gurekin, astapenetik, bide lagun dugun argi astekaria, bere lan serio eta bikainarentzat. Eskertzen zaituztegu zuek ere, funtsezko partaideak, Ziburuko Herriko Etxea, EKE Euskal Kultur Erakundea eta Euskal Irratiak. Gurekin bat egiten baituzue orain abentura ederuntan. Keinu bat ere, babesle eta laguntzaile guziei, sinaugien moduan laguntza ematen digutenei. Zuei denei esker, gure azoka, zuaitz baten gisan, urtez urte ziburun sustraitzen ari baita. Bere enborra oinarri sendo bilakatzen ari da. Bere adarrak ugarituz eta zabalduz doaz, bere programazioa, aberatsagoa eta mamitsuagoa eskainiz. Bere gailurra zerurantz doa zuzen argitasun eta espazio bila. Gaur ikusiko ditu urrundik urbiltzen, Euskal Herriko zeru zabaletik ehunka antxeta. Gure hizkuntzak jasaiten dituen eraso bortitzetatik babes bilakatuko da gure zuaitza egun batentzat. Antxeta bakotsari kabi goxo bat eskainiko dio ekaitz eta haize zakarretik urrun. Pausa leku bilakatuko da. Hemen bere parekoen artean Antxeta, euskaraz biziz elikatuko da. Liburu, marazki, kantu, bertso, musika, irri, elkarrizketa, lagunen arteko giroz aseko da. Iluna barrean, plaza ustean, zeru zabalean urruntzean, kabiekin amets egiten hasiko da. Horrelako kabi goxo gehiago behar lituzkeela. Baina, bakotsari dagokio bere xokoan euskarari behar duen babesa eskaintzea. Izan gaitezen ausartak eta sendoak gure eguneroko ekintzetan. Eta kabi goxo ametsak, amets izatetik errealitate bilakatzera iritsiko dira. Gaur, bereziki, gogoan ditugu bi antxeta. Bakotsak bere gisan, gure mintzairari egindako ekarpenengatik. Haietako bat, Joanes Etxeberri 17. mendeko idazle ziburutarra dugu, eta bertzea aurten utzi gaituen Lasako Leire Iribarne Olagarrai Diabolo Kiwi taldeko kantari gaztea. Ez zaituztegu ahazten. Hirugarren azoka hau eskaintzen dizuegu. Azoka on deneri, goza ezazue eguna, eta mil esker denei baltsanen izenean. Orain hitza emanen diet Herriko Etxeko ordezkariari. Beraz, Fani Laskubek hartuko du hitza. Bai, egunon deneri, ba, zaila da zure hitz politen ondotik hitz hartzea. Mil esker haundi bat, olako eguna antolatzeagatik, mil esker baltsan elkarteari, ziburutar elkarteari, mil esker argia edabideari ere, ba, plazau gaur euskararen arnazgune bilakatzea egun oso batez. Ladisek maiz aipatu du orain arte pario bat zela hasieran beholako egun bat antolatzia ziburu batean bakarrik euskaraz ekoizten diren produktuak zinez ba, aurkezteko. Usteot gaur be pario hori irabazi dela, ikusiz lehen urteari konparatuz argitaletxe kopurua bikoiztu egin dela, eta ikusiz zenbat jende hurbildu den gaur plazara.
Orduan zinez, mila esker horrentzat. Gaur, bombe, hasiko gira, zera omenaldi batekin. Nik polita txematen dudana urten da, be, ekitaldia xitzela duela hilabete bat. Itzaldi batekin, Joanes Etxebiaihia ziburutak idazlearen zera itzaldiarekin. Eta salto handi bat egiten dugu gaur egungo zera egoerari eta hori biziki esanguratsua da gaur egun be euskara bizirik dagola. Eta zinez, ahigarria da, zenbat ekoizten den euskaraz. Egia da beraiek beti jaten dutela guti direla, baina azpimarratu nahi nuen beraien lana, omen du beraien lana, eta errekonozimendu bat eman zinez, zenta beraiei esker ere bizitzen algira euskaraz gaur egun. Hora. Espero dut gozatuko duzuela egun untaz, zinez be anitza baita, urtengo egitaraua, zinez mamitsua, denei dekia, eta espero dugu aroa lagun izanen dugula bukaera arte. Hora, mil esker zuei. Mil esker, Fani, orain beraz itza Maia Etxandiri EKAeko ordezkariari. Bai, mil esker, egunon, eta bai, guk ere EKAetik zinez txalotu nahi zaituztegu, euskal kulturari eta euskarari plaza eder hori eskaintzagatik. EKAren partetik bigarren urtea da abentura hori segitzen dugula, hirugarren edizioa da, baina jaz batu ginara abentura hortan. Eta zinez ikusten dugu urtez urte hori egana izan den bezala, egitaraua haunditzen. Aberatsa zen hasieratik, baina nor aberasten ari da, eta euskal sortzaileekin topak eta aukera ederrak emaiten dituzue, eta euskal kulturaren sorkuntzari ere zinez hori toki ederra egiten duzue, beraz bi bazuek eta segi hola. Esker. Orain hitza ematen diot beraz Genofa Berroko Errigueni, argiako idazkariari, ordezkariari. Bai. Ea, bai. Bai, bai. Ba, jaren izenean eskerrak eta ongi etorria denei. Bo, guere biziki konten girela, hemen izateaz, eta besteak beste Baltsan elkartearekin eramaten dugun elkarlan horrentzat. Egia ezan biziki elkarlan polita da, emankorra, giro goxoan eramaten dena, eta ba, gure gustuko emaitza baikorrak ere ba, ondoriak zatzen dituena. Beraz, mil esker Baltsani eta mil esker denei, joan ez dut zehendarik einen, ze batzuan zten dira olakotan, me irakurle, idazle, argitaletxe, diskoetxe, babesleak, Baltsan ezan dut, eta hurbilduko diren guziak, jamatik eta bere familia, eta hori. Ea, bai, hor plazara sartzean, idatzia den bezala ongietorri Euskararen Errepublikara, ba, justu uste dutala gaurkoaren espiritua edo ongi irudikatzen duela, argia euskaraz ari den komunikabide bat da, nahi dugu euskaraz bizi, nahi dugu Euskal Herriko soko guzietan egon basoko hoietako jendeai euskaraz informatzeko aukera emateko, ea galtzen naiz beldu jarekin, eta soko horietako ba, aktualitatea ere euskaraz bideratzeko, eta beraz nola ez Ipar Euskal Herria guretzat importantea da, euskara ez da ofiziala, kostalde untan euskaraz bizitzea neke da, eta beraz oksigeno leku gutxi izanki ba, sortu behar ditugu, eta uste dut azoka hau bat dela, eta beraz Baltsani eskerrak oksigeno leku hau sortzeko aukera
emateagatik. Eta da, besteik ez, beraz, ongetorri, milesker, eta bai ikarak utziko ditut, eta mikroa. Eta orain, Iker Altunak bertso batzuk eskainiko dizkigu. Egun ondenoi agurtu gabe, ezin da hasi inola. Esan behar dut egun honetan, ni oso pozik nagola. Iruditzen zait hori ikusita, ta ziburu ikusiz ola. Literatura eta euskara, barra-barra dariola. Dudarik gabe ohikoa baino, ederragoa dagola. Dudarik gabe ohikoa baino, ederragoa dagola. Eta beraren ikuspegia, galdetuzkero Ikerri. Inguruotan dena denean, poemata eleberri. Naizta geroak zerrekarriko, duen ezin den Igerri. Ziburun plaza hartua dugu, jadanik ez da deus berri. Benetan arro egon liteke, gure Joanes Etxeberri. Benetan arro egon liteke, gure Joanes Etxeberri. Beraz, orain segituko dugu, Jan Batiti ginen diogun omen alditxoarekin. Jan Batiti, etorri nahi baduzu gure ganat. Irugarren azoka hau, zure horretan egindako omen aldi xume batekin hasi nahi ginuen. Zure ibilbidea, aparta, eta etengabekoa baita. Azparnen sortu zinen, hiri berri etxean, zela jauzoan. Mila bederatzireun eta berrogoita zazpiko otsailaren amazazpian. Informazio txarra dut beraz. Seme bakarra izanik, txipitatik, itzekin izan duzu lotura berezia. Xuxena da hori. Zure irakurgai nagusiak Fripune aurraldizkaria, Lajuz bat eta Sud-Uest egunkaria zenituen. Eta herria. Bai. Gaztetatik pertsona umoretsua eta ez ajunt baten profila zenuen. Zortzi urte inguruan galdetzean, zer izan nahi duzu handitzean Jan Batiti? Batzuk suhiltzaile edo polizia erantzungo luketen bezala, zuk aita saindua. Hor ez da gehiago dudarik, badakigu Jan Batiti ez da nor nahi izanen. Zure xedea etzinuen bete, aita gazterik joan baitzitzaizun eta ikasketak utzi behar izan zenituen lanera joateko. Beraz, 18 urtetan hasi zinen idazten, Egia aldizkarian, pilota sailaren ardura hartuz. Pitiaka, zure inguruan zenituen Jean Iriart, Urruti, Pierres Chariton eta Pierres Larzabalekin trebatuz joan zinen. Bazke Klerretik pasa
eta gero sud-uesten egin zenituen urte gehienak. Nortasun azkarra behar da, eta segur ez da beti erresa izan sud-uesten kazetari euskaldun bakarra izatea. Aita saindua bezala, bakarra. Zuk euskararen maitale tematia segitu duzu egunero euskarari bere lekua ematen. Bide lagun izan dituzu Marijan Minaberri, Maite Barnetz, Jean Richelar, Emilar, Roger Idiar, Aita Iratzeder, eta bertze hainbat, zenbat jende kartsu gurutzatu duzun. Maite denean ezbaita kondatzen, orduan zure lanez gain ere itzekin jostatzen segitu duzu. Egiko bordatik zure gaztetako oroitzapenak. Bihotzeko mina ele berria eta azkenik bele xuriak saiakera idatzi dituzu. Naiz eta erretretan izan, Euskal Irratietan entzuten zaitugu astean behin, Doni Bane eta Ziburuko berri ematen, Doinu Alai eta Kantariarekin. Erria eta Sud-uesten astean behin, irakurtzen aldira oino zure artikulutsuak. Zenbat lan jan batit, eta augusia, iru seme alaben aita izanik. Maite, Jean-Michel eta Pampi. Hore zuri, ahogira zu bezalako ziburutar bat izateaz. Txalu. Beraz, azoka honen antolatzailean partez, oha hemen, nundun dire laguntzailea, hemen, Mai Zubeldiak bere eskuz egindako opari hau, xumea baina hain adierazgarria. Bibazu, jambatik! Eskerrak deneri bihotzaren zolatik, ez dut uste hunbeste komplimendu mehesi nuen, baina hartu behar ditut eta hartzen ditut gotik. Nik edo ez niz biziki mintzatuko zeden eta hor baitugu, amaiu reper eta baitu zer nahi gauza erreiteko, eta bestalde ni ora isaharra naiz, alfertzen ari, gainerat eta hori ere atsegin ari daen etzat, nita zerriten aldiren guztiak ja erranak dituzu, beraz... Ni isilik egoitea hobenuke. Bizkitartean, hiznio bat erranen dut, eta gauza harri-garria kausituko duzuena behar ba, baina hitzori erranen dut frantxexez. Hauxera bitxikeria hori berriz, gizon hori zer da zozotzen ari, denak bizkoaraz mintzo egun, eta hitz bat erran behar du frantxexez, eta baizen eta hitz hori, alde batetik ez dakit nola itzul, eskuadaz, bestetik ez dut itzuli nahi, hitz itxusia baita. Ni hariko naiz, istante guti aski, gero amaiur mintzatu behar da, baina hariko naiz iraganaz, eta gauza bat nahi dut bakarrik erran eta hori frantxexez, erakusteko, nundik ibiliak giden, nundik ibilaraziak gituzten, eta zer jasana dugun urteak gin eta urteak joan, zer jasana dugun haurrak ginelarik, eta hene frantsesezko hitza hau da, anti, badakizue zer den anti, ez duzue, amaiur, ez duzue zagutu anti zuk, ez, anti, eta anti faltsukeriaz, eta maltzurkeriaz egiten zuten anti,
ez baitzuten aski kopeta anti hori bere egiazko izena den emaiteko. Anti zen, eta horra barkatu, baina bigarren hizbat bedaz frantsesez, anti-bask. Hori jasan dugu. Eskolan, gein-geinetik debekatua zaukuten, hizbaten eskuadaz erreitea. Bai, hori ezagutu dugu. Ezin onetxia, lotxagarria, eta egia dena. Historio saharra da, eniz xehetasunetan sartuko. Baina badakit eskualherri guzian, bazela, iparaldean, holako legea. Hizbat etzen erran behar eskuadaz. Eta bai, hizbat. Eta guk orduan, erriten ginuen eskolan txartzean, zaharra. Eta gero begi ilhun bat egiten balima zuen errientak edo errientxak erriten ginen, minan zaharra Afrikako herrialde bat, eskualde bat, ez da eskuada. Eta bai, hori jasan dugu, eta hori ezin ahantzia da. Izanik ere historio saharra, jakin behar da, nundik ibiliak giden keinka batez. Duela zonbit urte, Teresa Lekumberri, ez dakit egun hor den, baina Teresa Lekumberrik argitaratu zuen eta sail berezi bat, mintzoak sailean agertu ziren lekukotasun bat zu, eta harritu nintzen lekukotasun bat idakurtzean, amikustar batena, eta ipatzen zuen preseskidako anti hori, ez zutena anti-bask, deitu nahi, jalazelarik anti-bask. Eta bai, eta amikustar hori, esker jakin dut, dona paleuko alde hortan, azparnen baino aixe bortitzago zela lege hori, burrasoek mehatxuak ere ukeiten zituztela, eskuadaz aizan zidela eskolan, erriten malima zuen, errientak edo errientxak. Hada, hori nuen makarrik erranahi, beraz, barkatu, bizpahidu hitz sartu baititut frantsesez, baina ez ditut nahi itzuli eskualarat. Beraz, mil esker deneri, mil esker jan batit, eskerrak ala ere egoera aldatu denik, beraz, lan egiteak pena merezidu. Oja, beraz, azoka on deneri, eta ongi pasa, eta gian iduzkiak, edo euriak, ez gaitu, sorpresa txarrik eginen. Hale, ongi pasa.